Pasaden urriaren 21 Astitzerrian kokatuta dagoen Mendukilo kobazuloan pasatu genuen eguna. Irulegi Euskara taldeak antolatutako ateraldiari esker. Familian igarotako egun polita izan zen, eta toki zoragarri honen historia eta sortze prozesuari buruz ikasteko aukera izan genuen. Hemen gaude Mendukilo kobazuloko maketan. Eta, zer da Mendukilo? Mendukilo da, Aralarren dagoen kobazulo bat, Euskal Herriko bihotza ezagutzeko aukera ematen dugu. Eta, Iruñatik ordu erdira eta Donostitik 3 ordu laurdenera gaude. Horretarako, Lekunberri herrira llegatu hartzarete, eta, Astizko bidea hartu eta hortxe ikusiko duzue. Bidetxo bat ekartzen zaituztena onera arte. Ingurune hau zoragarria da, bai kanpotik, berde-berdea, badira hemen urritz pila bat, zuaitz mota pila bat, eta gero kobazuloa zer esan, altxor bat da, formazio pila bat osatutakoak, jakin behar dugu, dinosaurien garaian hasi zela sortzen, kareharria sortzen hasi zela, eta gitxinaka mendiak sortarazten joan zirela, eta mendi horiek igatu zituztela urak. Urak mendiak igatzen, zuloak ere ikitzen ditu, eta zulo horiek ere ikitzen direnean azkenean espeliotemas sortzen dira, formazio hauek, kristalezko formazio hauek, eta gure ustez zaindu behar ditugunak. Azkenean antzinako pergaminoak dira, bai estalaktitak, estalagmitak, makarroiak, elefante belarriak, formazio pila bat ikusten ditugu, eta gu guzti hau eskintzeko eskatzen dizkizuegu bakarrik ordu terdi, zuen bizitzaren ordu terdi. Bideo bat ikusteko eta ordu beteko bisita gidatua egiteko kobazulo barnean. Gaineran, sorpresa pila bat ditugu zuentzat. Nahi duzuenean, hemen gaude zuentzat. Eskerrik asko. So open up my eyes to a new life. I wandered round your darkened land all night, but I lift up my eyes to a new height. And indeed there would be time, but in the cold light I live to love and adore you. It's all that I am, it's all that I have. And in the cold light I live, I'll only live for you. It's all that I am, it's all that I have.